Areka pragak atzo erozit, gaur dudak hartu. Atxite zenbat urte erabili zen itxasun? Berrota bi urte. 14 urteaz sartu ginean, da berrota bi urte itxusen gendun. Ofezizio guztik aprobauaz. Eta zertzukin atrapatzen zenuen, sarekin ala gainaberak? Sarekin bebai, txek gainaberakin bebai. Haume, nondi datorre euskera? Euskera ez dakigu nondi datorren. Baina badakigu beti maite izan dugula. Euskara, Europako hegoaldean, Pirinioen begiradapean bizi den gizatalde txikiaren hizkuntza. Izena bera bereizten duen izanari lotzen zaio, Euskal Herria. Euskara, gizateriaren historian zehar, belaunaldiz belaunaldi, eskualdatu den jatorri ezezaguneko milaka urteko hizkuntza. Euskara, gure aurrekoen eta gure ondorengoen hizkuntza. Milaka urtetan maitasunez dirauen jolas eta solas egiteko tresna. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskara. Euskara, naiz eta asko desagerrarazten ahalegindu iraunkorra. Bere iraupena bermatzearren onena eman zuen jende ezagun zein ezezagun askoren neurrigabeko lanari esker aberastua. Euskara, izan ginena, garena eta izango garenaren ikurra. Euskara, gure kulturaren eskualdatzearen, ezagutzaren eta bizitza balioen tresna. Maitasuna.
Adiskidetasuna. Elkartasuna. Lanerako grina. Desberdinarenganako begirune eta laguntza. Ahalegin eta neke espiritua. Zintzotasuna. Hobetzeko ahalegina. Alaitasuna. Euskara. Hegoaldeko lurralde historikoetatik hirutan sakabanatuta, Eusko ikastola batza osatzen duten 12 ikastolen ikaskuntzarako hizkuntza. Gure nortasunarekin konprometitutako gizon emakumeek sustatutako ikastolak. Euskara, euskara, jalgiari plazara. Euskara, euskara, jalgiari plazara. Historiako garaina hasietan, 19. mendetik, aitzindarien eredua aurrera eramaten duten ikastolak. Kudeaketan, ideia propioen testu inguruan, lan egiten duten profesional bikainetan konfidantza jartzen duten gurasoen partaidetza garrantzitsua duten irabazi asmorik gabeko ikastolak. Euskara,
Norberaren hezkuntza proiektutik abiatuta, duela 25 urte, elkarlaneko sinergia positiboak ezartzearren elkartutako ikastolak. Kalitate eta berrikuntza adierazgarri diren ikastolak. Bere momentuan, euren ideien independentziari lehentasuna emanez, pizgarri ekonomikoei uko egiten jakintzuten ikastolak. Bertan lan egiten duten pertsona guztien alegin eta ardurarekin, gure sustraietatik abiatuta, mundura irekita, etorkizun hobea eraikitzeko lan egiten duten ikastolak. Sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Urruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak. Gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak. Burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Euskara, gure kultura, tradizioak, balioak eta ezagutzaren eskualdatze tresna izatea posible egin duten emakume eta gizonentzat omenaldia da bideo hau. Historian zehar izan direnak, zein gaur egun landalan ari direnentzat. Guztiei, bihotz-bihotzez, gure eskerrona.